Kaixo, gu abendainoko 5. ikasleak gara. Irailaren 5-tik 19 arte bullying eta tratu txarren kontrako kanpaina egingo dugu. Apuntatu nahi baduzue, Espainiako plazan egingo dugu. Tailer batzuk egingo ditugu, adibidez, Pultzera, kamisetak, hitzaldiak, antzerkiak, janaria eta hainbat gauza gehiago. Hori itxaroten zaitugu. Espero dugu etortzea. Agur! Kaixo, gu abendaineko 5. ikasleak gara eta animalien jaia proposatu dugu. Foro omen proposamen animaliak zaintzeko eta adoptatzeko oinarritzen da. Zer egongo da animalien jaia? Animalien jaian tailerrak egongo dira ere trivial bat pertsonentzako animaliei buruz galderekin, dendak erosteko jostailuak eta hori, eta ere adoptatzeko prozesua azaltzeko pertsona batzuk. Kaixo, gu Egoi, Usue, Paule eta Irati gara, eta gaur aurkeztuko dizuegu gure proposamena. Trampolin parkea. Gure proposamen zati bat, trampolin parke bat egitea da, eta pertsona asko joatea eta disfrutatzea. Gosogintza tailerra. Gozokintza tailerra astean behin izango da igandetan. Gozokintza tailerra umeak familiekin divertitzeko eta postreak egiteko balio du. Espero dut zuek etortzea. Agur! Hola, somos alumnos y alumnas del Colegio Escolapias, Paula Montal, y somos de segundo de la ESO. Y nuestra propuesta es presentar Ciudades Hermanadas con Vitoria-Gasteiz. El objetivo de esta propuesta es realizar un intercambio de experiencias con los y las jóvenes de Vitoria-Gasteiz con las ciudades hermanadas a ella. Creemos que esta experiencia puede servir de aprendizaje como cosas como adibidez, kultura, denbora librea, natura, janaria. Aunque no sepáis, nosotros estamos hermanadas con muchas ciudades, como por ejemplo Florencia en Italia, Angulema en Francia y Victoria en Brasil. ¡Os animaréis a participar! Kaixo, gu LHSko ikasleak gara eta gure festifesta aurkeztuko dugu. festa hau divertigarria eta ondo pasatzeko da. Joan behar zara ze toki ondo pasatzekoa da eta eguna pasatzekoa. Goizean, Armentian izango da eta arratsaldean Olarizun eta Mendizabalako plazea, parkina. Ordutegia goizeko 10:00-tik arratsaldeko 4:00-etara. Eta arratsaldeko 4:00-tik arratsaldeko 10:30-etara. Izango da festifesta. Animo etorri gure festifestara! Guk Olabideko LHSiko ikaslea gara eta gure proposamena Gabonetako jaialdia hobetzea da. Zergatik nahi dugu ospatu? Ez daudelako gure ainatuko jolasak. Gure proposamenak dira eskalada jokua, bilarra eta futbolina pertsonarekin. Adina artea 6 urtetik 15 urtetara izango da. Eta ospatuko du Europako jaurargian. Bertan ikusiko gara!
LH6ko ikasleak gara, eta gaur proposatuko dizuegu minigym bat umeentzako dela. Minigimnasio egin nahi dugu, zeren pentsatzen dugu umeek osasuntsua egotea oso garrantzitsua dela. Hor, korrika egiteko guneak egongo dira, baita ibiltzekoak, rokodromoa, masaje gela eta abar. Guk arau batzuk proposatzen ditugu denak ondo egon ahal izateko, eta arau horiek dira. Ez erretzea, txandak errespetatzea eta musikarekin ez molestatzea beste jendeei. Ordutegia arratsaldez astelehenetik ostiralera izango da, eta asteburuetan goizez izango da. Eta 10-16 urtekoak sartu ahalko dira. Eta urteko egun guztietan egongo da zabalik. Animatzen zarete gure gimnasiora etortzera? Kaixo, gu Olabide ikastolako LH6eko ikasleak gara, eta gau txiki olimpiadak aurkeztuko dizkizuegu. Guretzat, kirola oso garrantzitsua da, eta horregatik aukeratu dugu hau. 7 eta 14 urteen artean parte har dezakezu, baina kirolaren arabera adinak aldatuko dira. Hauek dira kirol batzuk. Lasterketak, boxeo, ping-pong, saskibaloia, eta dodgeball, sakea, badminton, igeriketa, waterpolo, teniseo, padel, futbola eta esgrima. Ganbarran itxarote zaituztegu. Agur! Kaixo, gu Zabalganako institutuko bigarrenakoak gara, eta gure proposamena kirolaren eremu bat egitea da Zabalganan. Eremuak jartzea garrantzitsua ikusten da, eta kirol eremuaz aparte baita ere erlasatzeko guneak, jateko guneak, eta ping-pong mailak jartzea adibidez. Eta horrela, eguralditzarra egiten duenean, gune estali bat ere egotea. Adibidez, jarri nahi dugu, futbol eta voleibol zelai bat eta rokodromo bat eskalatzeko. Kaixo, gu Zabalganako bibekoak gara eta gaur gure proposamena aurkeztuko dizuegu. Gure proposamena behi edo autobusak luzatzea da, ze desgaitasun duten pertsonei bizitza oso konplikatua daukate, orduan guk erraztu nahi diegu. Ere bain nahi dugu espazio gehiago eukitzea, ze batzuetan adibidez umeentzako lekuak ez daude. Ere proposatzen dugu semaforoak soinu gehiago izatea, ze daude semaforo batzuk apurtuta daudela, orduan ez dute soinurik. Beste proposamena da patin elektriko publikoak jartzea, ze horrela mugitu alzara lekuetara azkarago. Eta ere desgaitasun duten pertsonei espazio edo ibilbide esklusiboak izatea. Kaixo, gu Zabalgana bideko ikasleak gara eta gaur bizikidetzako barnetegiaren proiektua aurkeztuko dizugu. Barnetegi hau bizikidetza bermatzeko egin dugu eta barria aukeratu dugu barnetegia hori egiteko. Barrian aktibidade asko egingo dugu bizikidetza bermatzeko, harremanak hobetzeko eta konfidantza sustatzeko. Adibidez, ninkanak, jolasak, pixka bat, gauza asko. Gure helburua da bizikidetza bermatzea 2011an jaio direnen artean, barnetegia hau prestatu dugu barnetegi bat nahi dugulako guztiontzat. Barnetegia proiektu oso ona izan da eta gauza asko egin dugu. Animatu! Kaixo, gara Zabalgana bigarrenekoak eta gaur presentatuko dugu aurkeztu duguna deitzen da
autobusa linea lutxatu eta ordutegiak ere bai. Eta hau dira gure proposamenak, lehenengoa da bidegorriak hobetu eta luzatu, gero presioa jaistea autobuseari, ze ez da berdina ordaintzea txartelarekin edo diruarekin, eta hori nahi dugu konpensatzea. Eta gero, 10 eta 6 linea luzatu. Kaixo, gu Zabalganako BF klaseko gara eta kirol eremu bat proposatu dugu. Kirol eremu bat proposatu dugu oso osasungarria uste dugulako delako. Adin guztietako pertsonak etorri daiteke, denak kirol egiteko. Ez daude kirol eremu asko eta kirola oso importantea da osasuntsu egoteko. Animatzen zarete? Kaixo, gu Zabalganako institutuko 2. G gara eta hauek dira gure proposamenak gaztelekurako. Neraberantzako nola ez dauden espazio asko eta dauden ekintzak, ume txikientzako ekintzak dira, nahi dugu proposamen hauek jartzea gaztelekuan. Adibidez, simulazio eta realitate virtualeko tailerrak, zinemako tailerrak eta sukaldaritza. Kaixo, gu gara Zabalganako 2. H-koak eta nahi dugu irtera gehiago nerabentzat. Hau proposatu dugu burua despejatzeko, gurean artean komunikatzeko, ondo pasatzeko, natura eta hori ezagutzeko eta horretarako gutun hau prestatu dugu. Aukera posible artean hauek nabarmentzen dira. Elurretako txangoak, mendiratzangoak, pizza, paintball, eskalada, padel surfa, garaiko urtegiak bizita eta ataria bizitatzea. Kaixo, gu Zabalgana Institutuko 2. ikaslea gara eta proposatuko dugu zabal txartela. Proposatu dugu zabaltxartela deskontuak egoteko Gasteizko museoetan, Zabalganako klub edo dentetan, Vitorianan, Zabalganako kebab eta hori. Txartel hori zabaltzeko beharrezkotzat jotzen da hainbat komunikazio kanal erabiltzea, sare sozialak, kartelak, liburuskak, tokiko prentsa eta abar. ¡Ay, calimberos! ¡Aquí otra vez! ¿Queréis saber la propuesta de este año? Este año haremos talleres de diferentes culturas que va a haber trenzas, juegos, cocina, contacuentos, talleres, muchas cosas. Hemos hecho esta propuesta porque queremos que todos vean y experimenten diferentes cosas de cada cultura y los talleres van a ser en Semana Santa, vacaciones de Navidad, vacaciones de verano y en los centros cívicos y son para todas las edades. Puedes venir con vuestra familia y amigos y novios. ¡Animaros, calimberos!